gorputzari behar duena emateak on egoten laguntzen du. Zure organismoak ura eta oinarrizko bost mantenugai behar ditu. Karbohidratoak, proteinak, gantzak, vitaminak eta mineralak. Ez dago mantenugai guztiak dituen elikagairik. Ondorioz dieta askotarikoa eta kopuru egokikoa izan behar du. Zure eguneroko dieta zerealek, patatak eta hortuariek, frutek eta barazkiek, kesnekiek, oliba olioak osatu behar dute. Energia, karbohidratoak, vitaminak eta mineralak eta zuntza ematen dizute. Azken hori, gaixotasunak saihesteko aliatua da. Astean zenbait aldiz proteina asko dituen produktuak jan behar dituzu. Ala nola, lekaleak, fruitu lehorrak, arrainak, arrautzak eta haragia. Arrain urdinak gainera, omega 3 ematen digu. Gantzak ere funtsezkoak dira gure dietan. Energia eman eta azten laguntzen dizute. Baina kontuz, neurriz kontsumitu behar dira. Gehiegi janez gero, gaixotasunak sor ditzakete eta. Gorputzaren bieren ur dira. Imagina ezazu zein garrantzitsua den zure organismoarentzat, edan bat edo 2 litro ur egunero. Garaiko alimentuak jatea da osasungarriena. Freskotasun bermea direlako eta mantenugai guztiak mantentzen dituztelako. Eta etxetik gertu ekoiztu badira, kontsumo arduratsu eta ekonomikoago baten alde egingo duzu. Gogoratu! Una dieta variada y equilibrada es fundamental para estar on. Gazteen gurutze gorriaren mezua da.